Gaurkoan, konkisen oso garrantzitsua den erronka bat egitera nator. Egitera saiatzera alden heinean. Sua oso garrantzitsua da konkisen, eta hortarako suharria erabiltzen da. Nik ez dut sekulan erabili, eta gainera, begira non gauden. Boske humedo bezala ezagutzen da zonalde hau, hezetasun handia dago, eta ia ezinezkoa da su egitea. Baina gu saiatu egingo gara. Suharria dugu, hezetasunare bai, moskitoak zain, eta oizeder, abentura berri baten bila. Guazen! Bueno, listo, hementxe gaude, boske humedo bezala ezagutzen dugun baso honetan, oraintxe bertan hementxe hezetasuna oso handia da. Suharria badugu eta orain bilatu behar ditugu, hostoak edo, eta aurreratzen dizuet, horra ez dagoela ez. Baina, abuelo, venga, guazen zerbait egitera. Bale, horrela hartu behar dugu. Loko pasak, nik uste dut laguntzaile bat behar dudala. Izma. Claro. Apa, aize, of course. Venga, jarri horrela. Amen. Hau erabiltzeko, suharri hau erabiltzeko tutorial bat egingo du. Beraz, ikusteko eta jakiteko nola egin behar den benetan. Nik aurretik bere tutoriala ikusi dut, bale? Venga, horrela. Bueno, tutoriala ez dago ezetako balio, antza. Itxe, bain, Hau, mozingo dugu? Venga, eta orain bai, Ez, horrela, bale? Begira. Bale, horrela... Itxoin. Atara kuadernoa. Bagoaz, Saiatuko gara bintzat, Bueno, horrela egin behar da behintzat, ezta? Bai. Karo, eske hemen ezin da egin... Suhartzeako, ezinezkoa da ikusi dozun moduen. Orduen... Trampak, txiskero duzu. Bai, txiskera baekot, baina... Ai, barkatu konkisen gauden, trampak ere egiten dira, bale? Hori bai, orain berri saiatuko gara, baina beste zonalde batean. Hezetasuna ez dain handia, eta nik uste dut hor bertan, nora goaz, orain? Jokuetara? Jokuetara? Sua sortzera goaz, sua piztera goaz, jokuen, tokira.